Nire izena Iratxe Estandia da, 24 urte dekodaz, eta lan arriskuen prebentzioa ikasi neban EASO Politeknikoan, Donostin. Ziklo honetan, eman genuzen ikasgaiak garrantzitsuenak niretzako prebentzioaren kudeaketa eta segurtasuna izan ziren. Ziklo hau hasi nintzenean, espero nuena zen lan aurkitzea, eta holan izan da. Praktikak Novotek enpresan egin dituen. Ez neban egin atxerrian, zen alzendun gero hemen lan egin. Gehienez, obretan egiten dut lan. Bai egiten dugu lana ofizinan, dokumentazioa prestatu, formakuntza eta informazioa langileentzako. Ikastetxeak lan poltsa badeko lanbidegaz, sartzen duzu hor zure kurrikuluna eta eurek aldotzue lana bilatu edo baita enpresak deitzen dabe institutora kurrikulunak eskatzeko. Nik uste dut, ziklo hau egiten baduzu, lana aurkituko duzula. Ez dut esaten aurkituko duzula amaitzen duzunean, baina lana dagoela bai. Nire zikloan neskak eta mutilak zeuden. Nire ustez, baita neskak eta mutilak lan hau egin aldabe. Lanbide heziketa karrera bat baino praktikoagoa da. Azken finean, erakusten dutzue lana egiten, eta ez bakarrik teoria ikasten. Batxillerrean dagoen edonori gomendatzen dio ziklo formatibo bat egitea. Lanbide heziketa unibertsitatea bezain baliogarria da. Berak lortu du, orain zuk duzu hitza.